Zahar Kiroldegiko frontoian, binakako txapelketako emakumezkoen partiduak izango ditugu, A2 Pilota Elkarteak antolatzen dituenak. Laugarren urtea daia, A2 Pilota Elkartearen eskutik kirola emakumen pelota honak hartzen duguna, behasaingo Zahar Kiroldegiko frontoi honetara, eta kirol disiplina ezberdinetan egiten dugun bezala, elkarten bidez hainbat txapelketa antolatzen ditugu, kirolak, txirrindua, edo kasu honetan pilota tokatuko litzateke, eta gizonezkoen pilotai ematen zaion bezala, emakumezkoen pilotak ere bere lekua behar du. Oraindikan ere, eta A2 Pilota Elkartearen eskutik emakumezkoen pilotak ibilbide luze egin badu ere, eta pauso handiak eman baditu ere, bisibilitate eman bartzaio kasu honetan emakumezko pilotari, eta zer hobeago datorren igandean, 11:00 aurrera, hemen partidoietaz gozatzea dugu. Lehenik eta behin eskarak eman Beasaingo udalai, beste urte batez, eta hasieratik gurekin daudelako holako txapelketa honek hartzeko aukera emanez, eta guretzat oso garrantzitsua da. Eta txapelketai dagokionez oso fase garrantzitsu sartzeagoaz ez. Asteburu honetan erabakiko daia final erdietan sailkatuko dien, eta horrei behi da jaialdi oso interesgarrie. Hasteko Ruiz de Infante eta Orbegozo Arrieta eta Galeanon kontra ibiliko dielako, eta bigarren partidu Noskoz eta Agirre Barrokal eta Arrastian kontra. Hau goizeko 11:00 aurrea, eta denai animatu ez, frontona bete dadile eta ikuskizun politen aurren denak disfrutatu dezaten. Eta oso estu esango binuke ez, partidu guztik oso zailek dira azteko, maila hundie bikote guztitan, egia esan partidu guztitan aukera denak dauke irabazteko, orduan horregatik ez, saiatu bukaerako fase honta, 10 partidu jokatu ondoren bikote bakoitzek erabaki gabe ez, horrek esan du oso estu joan dela txapelketa, eta gogotxure asteburun zer gertatzen den ikusteko final erdi hoikei behi da. Goguakin, jokatzeko goguakin, aurretik horriko guriak gorokasua partidak hau, eta zuek bai, eta zuek zugarra ere ez ez da, o ez, zuek elekiti joan, iruro jokatzen aurreko guriare bai, así que, abertzeko ziristegiaren eskutatik da hola, baina nik uste partida politiak dela. Bai, da, dana irikita, partidu danak nahiko pelea hauek gaidin ziten da, eta goguekin. Alkarren kontra dugu eta aher zertatzen politxi petzatzea hartzen gula, baina.